Bueno, badakit azken aldian irudi asko ikusi dituzuela eta argazki asko bozgora izenakin. Eta, bueno, esatea bozgora dala bozgora gailua, esne bentzaren bozgora gailua. Ze, bueno, disketxe bat atea dugu, ze hurrengo disko berria autoekoiztu egingo dugu. Eta pixka nahi duguna da Euskal Herritikan mundua begira bozgora gailego horrekin atera, eta mundutik Euskal Herrira ere bai. Esan nahiko nuke ere bai, disko berria prestatzen gaudela, oso gustoa. Eta, bueno, diskoa oso berritzailea izango da. Eta, bueno, diskoa azaroan ateako da. Eta musikalki oso berritzailea. Eta nola autoez ekoizten badan, egia esan guretzako oso garrantzitsua izango da proiektu hau. Orduan, lagun pila batek lagundu diguzue hor argazkiekin, bozgorakin. Eta, bueno, hemendikan eskerrik asko denoi, parte hartu zuten guztioi, eta oraindikan hor dagoela zintzilikatuta parte hartu nahi zuten guztio, argazki bat ateatzeko eta gurekin bat egiteko esne beltzakin. Besterik gabe eskerrik asko eta laster izango gara. Aio.